Etxebizitzako, Gazteriako eta Migrazio Politiketako departamentuak tokiko erakundekin koordinatuta 5 plan prestatu ditu neurri espezifikoekin. 50 abeltzaile baino gehiagok 53 eskorta berri baliatuko dituzte bardean, ardien larratze estensiboa eta trasumantzia erraisteko. Nafarroko lehendakariak harrera egin die 2026ko neguko olinpiar jokoetan parte hartu duten kirolari nafarrei. Euskara Bideak eta toki entitatek era eskolako guraso eskolaren 5. edizioa aurkeztu dute. Iruñeko udalak ezkontza zibilak izapidetzeko modalitate azkar bat gehitu du iaz 19% areagotu baitziren. Asteazkenean abiatuko da irriziklo euskeraz umorea eta antzerkia uztartzen dituen programa Improlabel konpainaren improfestazioa antzeslanak emanen dio hasiera Nafarroko Antzerki Eskolan. 0 eta 3 urte bitarteko haurrendako 1131 leku eskaintzen dira Iruñeko udalaren 12 haur eskoletan 2026-2027 ikasturterako. Begoña Alfaro 3. lehendakari ordeta Nafarroko Gobernuko Etxebizitza Gazte eta Migrazio Politiketako kontseilariak txalotu egin du etxebizitza merkatu tensionatuko zona izendatu diren 21 udalerrien lankidetza, plan espezifikoak garatzeko, herri bakoitzean jardunalizateko eta horrela, etxebizitzaren merkatuko prezioek destensionatzeko. Hoietan, informazioa zabaltzea funtsesko alderdia da, exekutatzen ari diren mekanismoek eraginkortasun handiagoa izan dezaten. Zehazki 5 plan egin ditu etxebizitza Gazte eta Migrazio Politiketako departamentuak, etxebizitza merkatu tensionatuko eremu izendatutako 21 udalerrietatik 20rekin lankidetzan. Hoietan neurri zehatzak ezartzeaz gain abian jarriko diren jarduera nagusiak definitzen dira. Prozesuan udalerri bakoitzaren berezitasunei eta laguntzeko prestutasunari buruzko inkesta bat eginda hainbat lurralde mahai burutu dira aurrez aurre eta ondoren jasotako ekarpen guztiekin neurri espezifikoen planak egin dira Iruña, Iruñerria, Baztana, Alsasu, Lizarra, Tafaia eta Erribera eremuetan banatuta. Lehendakari ordeak adierazitako moduan udalerri ezberdinen lankidetza funtseskoa izan da hoietako bakoitzaren benetako beharrak detektatzeko eta bakoitzaren berezitasunen arabera jardunalizateko. Hainbat hamarkadatan ekintza politikorik gabe egon ondoren etxebizitza eskuratzeko ditugun arazo larriak arintze aldera. Era berean honela adierazi du. Izendapenaren ondorengo lehen emaitzak ikusten ari dira adibidez alokairuen prezioak 8,6 jaistea eta hemendik aurrera askoz gehiago ikustea espero da neurri espezifikoak martxan jarrita. Errege Bardeako Parke Naturalak 53 eskorta berri izango ditu ardiak hartzeko eta 50 abeltzan baino gehiagoren larratze estensiboa erraisteko, bai inguru horretakoak bai erronkari eta Zaraitzuko artalde trasumantekoak. Nafarroko hegoaldera jaisten baitira negu hotza pasatzera. Kalkuluen arabera, 100.000 ardi arte hoietatik 20.000 trasumanteak parkaren 87 barrutietatik 53tan kokatutako sareta berriak izango dituzte eskura. Jose Mari Ayerdi Landagarapen eta Ingurumen kontseilaria eta Jose Mari Agramonte Bardeako komunitateko presidentea obrak erritmo honean egiten ari direla, adierazi dute. Ayerdi kontseilarien hitzetan Bardeako abeltzaintza jarduerak hobetzeak ingurumen paisaia eta kultura balio handiko eremuan bultzada ematen dio abeltzaintza estensibori eta artalden erabilerari. Baina gainera jarduketa estrategikoa da ingurumen jasangarritasuna eraginkortasun ekonomikoarekin eta lurralde kohesioarekin uztartzen duena. Nafarroko lehendakariak harrera egin die pasaden ostiralean otsailak 6tik Milanen eta Cortina Anpetzon egin ari diren neguko olinpiar jokoetan parte hartu duten kirolari nafarrei. Daniel Milagros erze patinatzailea, Manes Salsamendi Silva eskiatzailea eta Lander Martin Hernandez entrenatzaileak dira. Daniel Milagros fuste honetako lehiaketa batean debuta
egin duena abiadura patinajeko disiplinako Joko Olimpikoetan parte hartu duen lehen kirolari espainiarra izan da. Inuit Pamplona klubeko patinatzailea. Milagrosek zilarrezko domina absolutua lortu zuen Montecchio Maggioreko abiadura patinajeko mundu txapelketan gazteen mailan Europako urrea eskuratu ondoren, ostenden 2018an. Neguko Joko Olimpikoen edizionetan kirolari nafarrek debuta egin zuen abiadura patinajeko 1000 metroko proban eta 27. postua lortu zuen. Berzale, Manes Salsamendi eskiatzaileak esperientzia handia du Joko Olimpikoetan 2022an Pekindik Brasil ordezkatu ondoren. Salsamendi aita nafarra eta ama brasildarra Erronkariko Pirinioa klubeko kidea da eta mugarri historikoak ere izan zen. 2 neguko Olinpiar Jokoetan lehiatu zen lehen nafarra izan baitzen. Azken edizionetan iraupen eskiko modalitateko 2 probatan parte hartu zuen, estilo klasikoko esprinta eta estilo libreko 10 kilometro non 58. postuan eta 87. postuan amaitu zuen errespetuz. Lander Martinek distantzia luzeko Espainiako txapeldunak eski nordikoko martxa beret laizterketan joko hauetan parte hartu du. Ez eskietan iraupen eskiko Espainiako selekzioko talde teknikoko kide gisa baizik. Iruñeko irrintzi eski eskolako eta taldeko eskiatzailea Martinen lana elurraren egoera aztertzera bideratu zen, argizari eta parafinen nahasketa ezin hobea aurkitzeko. Argizari eta parafinekin estali ziren tauletako batzuk, nazioartekoak beren probetan erabili zuten elurrarekin kontaktuan. Nafarroko Gobernuko Memoria eta Bizikidetzako Kanpo Ekintza eta Euskerako Departamentoak Euskera Bidea era eskolaren 5. edizioa martxan jarri dute, ikastetxean euskera ikasten duten haurren familiei zuzendua. Edizio berri honek euskeraz eta gaztelaniaz grabatutako saioak eskaintzen ditu persona adituek emanak, eta hoietan hazkuntzarekin, euskerarekin eta hezkuntzarekin lotutako gaiak jorratzen dira. 2020an sortu zenetik era eskolak familiei lagundu nahi die beren seme-alaben euskera ikasteko prozesuan eta horretarako informazio zorrotza eta baliabide praktikoak eskaintzen dizkie, hizkuntzaren erabilera familian eta eguneroko bizimoduan indartzeko. 5. edizio hontan, familien interesekoak diren zenbait gai jorratzen dira, hala nola haurdunaldian edo ume txiki bat etxera iritsi aurretik saski linguistikoaren prestaketa, gurasoak euskerazko kulturgintzaren transmisore gisa duten rola, edo nola irakurri album ilustratuak hoien hezkuntza eta hizkuntza potentziala ahalik eta gehien aprobetxatzeko. Saioak prestatu eta eman dituzten hizlariak Estitxu Fernandez psikologo perinatala, Gotzon Barandiaran euskeraren eta bere kulturgintzaren langile autonomoa eta Saroa Bikandi irakurzaletasuna sustatzeko bitartekaria, ipuin kontalaria eta haur eta gazte literaturan aditua izan dira. Edizio hontako bideoak euskera zein gaztelaniaz daude eskuragarri eraren YouTubeko kanalean eta edizio guztietako bideoak era.eus atariko gurasoentzako aholkuak eta consejos para padres y madres ataletan. Iruñeko udalak ezkontza zibilak egiteko beste prozedura bat onetsi du. Ezkontza zibila azkarrak izanen dira ekitaldi publikori gabekoak. Soilik ezkongaiek eta bi lekukok hartuko dute parte eta Iruñeko udaletxean ospatuko dira hileko lehen ostiraletan. Ezkontza azkarrak debaldezkoak izanen dira eta ez dute ziudadelan egiten diren ezkontza zibileko ordaindu beharreko tasa ordaindu beharko. Ezkontza zibil horiek hileko lehenengo ostiraletan eginen dira. Bi 2026ko irrizikloa astezkenean abiatuko da arratsaldeko 7 Nafarroko Antzerki Eskolan programak umorea eta antzerkia bultzatzen du euskeraz. Improlabel konpainiaren improfestazioak lana taularatuko da umorez betetako antzerkia. Xavier Flamarike Garazi San Martin Jaione Urtasun, Xavier Artieda eta Lorena Arangoa antzeslen improvisazio du ardatz.
Sarrerak 5 euroren truke daude salgai txarteldegian eta Nafarroko Antzerki Eskolaren webgunean. Improlabel taldeko antzesleek ibilbide luzea dute bertzea antzerkian, komedia, klounean eta musikan, eta oraingoan improvisazioa landu dute bete-betean. Disiplina horiek batzeko edo deseraiketzeko xedez. Ikuskizun paregabeak egiten dituzte izan ere antzeslanak ez dira aurretiaz idatzitako testu batean oinarritzen. Ikuslekin zuzenean sortutako elkarlaren ginenean baizik eta horri esker saio bakoitza desberdina da. Urrenko hitzordo martxoak 4 asteazkenean izanen da, beste bat antzerkia Las Katastrofen. Martxoak 11 asteazkenean txizatoki bat eszenatokian 14, tartean teatroan. Martxoak 18 asteazkenean Jo, Mamma Miarena. Astelehenean ireki da 2026-2027ko ikasturterako Iruñeko udalaren 12 haur eskoletan ikaspostu eskatzeko epea. Guztira 1131 ikaspostu eskainiko dira 0 eta 3 urte bitarteko haurrentzako eta horietatik asko beteta egonen dira. Haur askok hurrengo ikasturtean eskola berdinetan jarraituko baitute. Ikasle berriek behin-behinean izena emateko epea martxoaren 6an amaituko da. Haur eskoletako gobernu batzarra goizean bildu da eta hurrengo urterako haurrak onartzeko prozedura eta egutegia onetsi du. Aurreko urtetan bezala familiek eskabideen izapidetza erraisteko Iruñeko udalaren haur eskolen erakunde autonomoak aurrez aurre hartatzeko bulego bat jarriko du Ingurumen Hezkuntzako Museoan eta bertan eskabideak betetzeko eta igortzeko laguntza eskainiko da. Haur eskoletan ikaspostua eskatzen halko dute 2024an eta 2025an jaiotako haurrak, bai eta 2026ko maiatzaren 11 arte jaiotakoak ere. Eskaera egiteko unean oraindik jaio ez diren umen behin-behineko izen ematea egiten halko da. Baldin eta 2026ko lehenengo 6 hilekoan jaioko direla aurreikusten bada. Horretarako hori justifikatzen duen dokumentazioa medikuen txostena aurkeztu beharko da. Eskabideak eduka plataformaren bidez eginen dira bai familiek zuzenean bai Ingurumen Hezkuntzako Museoko bulegoaren laguntzaz. Eskaera aurkeztu duten familiek eskaeren behin-behineko egoera eduka atarian ikusten halko dute apirilaren 22an eta erreklamazioak aurkezten halko dira apirilaren 23tik 29. Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz indar berriz. Bazatoz? Baztan ikastola aurren matrikulazioak egiteko epea zabalik martxoaren 9tik 13. Informazio bilera martxoaren 4an izanen da arratsaldeko 4:30 parkeko ikastolan. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa, administrazio kudeaketa, erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak.
Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zurich aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimentu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa.